action man, zure matasun modelo Barbie batzan. Dao generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitue dietan, da danak die barbildaken telebista talizkarietan. Zaitezun aurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasieran. Nortasunen banaketan, zubomanetan iman bakoitza bereziegan. Nere ziketan dauden urrezko esietan, zure tiketak dauzken gezurrariketak. Da eredu bezala eukidikeen figura patriarkala, pornografia izan da gure ziketa sexuala. Hetero arau honen aizkorak aden ezpala, hau ez da gizarte naturala, da ez du izan nahi, kapitalai alaxeko menizaio, dominazio sistema berezketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure jaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden.